jakin badakigu getxok azkenengo legealdian batez be sartuta dagola amortizazio prozesu horrokor batean, infrastrukturen berrikuntza prozesu horretan, parkei dagokionez oso aurrera pauso importanteak eman ditu, eta hor daude aurreko legealdian eta honetan berriztu indiren parke garrantzitsu horiek, eta aurrera pauso bat gehiago ematen dugu parke honekin, ezta? Eta alde horretatik nik aipatu dut eta berriz egiten dut, nolabait instituzioen arteko adostasunen beharra. Are gehiago gaur egunean krisialdian murgilduta gauden momentu hauetan eta aurrekontuak atzera datozenean elkarlana beharrezkoa dekogu eta alde horretatik gure balorazio guztiz positiboa kasu honetan Patzuergo eta udalaren arteko egindako adostasun akordio hitzarmen hori osoko bilkuratik pasatu zena. Eta azkenean azpimarratu ere nolabait aurrerapauso horiek ematen ari garela partaidetza klabean.